Hau paxake, zemuz geha. Bueno, ongietorri aurrenengo challengea. Puzzle Rush challengea izango da hau. Bai? Bertan ikusiko nauzue Puzzle Rushea jolasten. 5 minutuko tanda bat ingo deu. Eta, bueno, a ber zemuz ateatzean, bale? Oazen astea, besti gabe. Bueno, aurrenengoak ez dira oso zailak. Mate, escalerita. A ver, torria gratis. Ataque batua, por cierto. Monjanite deu. Jake, piruleta. Eta guain. Bueno, jaken gaude. Dama jate deu. Amen. Jake. Eta alfia jate deu. Eraso bikoitza. Amen. Suposatzeta udala. Eta guain. Dama teatze deu berrilla. Jake. Eta hemen dama honek problema dazka, ez? Ataskauta do, bai. A ver... Jake... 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 Eta mate. Mira, se enfila da polit. Jake... Eta... Guain... Hau, suposatzet. Ojalite deu. Jake, desbia zilua. Bueno, hemen jarrite deu. Gratis, ez? Eta guainze. Bueno, simplemente peoiko rikalari ja, ez? Sartu ite deu. Hemen kontu handi, zenbategia jasotzen, baina suposatzen daudala erantzuna. Torria jate deu, ez? Venga. Urrena jake hoi, eta guain bai hau. Klabatuta gaude. Eta zingo deu hemen. Zingo deu torre C8. Dama taskautado, no? Bai. Piruleta eta gainea matere mehatxetzen dugu. Aurrena ingo dugu jake eta gero dama. Bestela beha jate zigun guri. Eta guain jake eta piruleta. Jake... Itzanoi, azkarregi moituet. Hemen hau jan berko. Eta guain noa jungo gea kontuz matiakin herria jeiru. Guain ingo dugu hemen jake, ataque a la descubierta, ez zai horrei. Bueno, guazen bigarren lerruan sartzea. Eta guain agian hau, ez? Jake, eta hau jate dugu. Uste eta udala, gero... No, ziur. Fia bider C6, B bider C6, torre bider R6, F bider R6, dama bider R6, erreia F8 unika, eta torre F3 dakator, bai. Torre bider R6, guain torre F3, zandun bezala. Kulerito, ito dugu hemen, ose? Hor, kulerua azkau, jateko pieza bat, ze bi atakatze ditugu batea, baina... No guzti ziur. Agian alfia esazpi enfilada, ez da bai. Jake, eta guain alfia janite deu. Men klabatu ingo jau, ose.
Ja, ez dakau denbora askoik. Naiz oso finibili hontan. Turrea sortzik ez daka pinta txarrik. Baina ez dakit oso ondo zer lortze den. Ez du izan berroi. Oita marren gatu genez, probatuko dut denbora gutxiak hau. Fallua. Oita mar. Bueno, nahiko kaskar. Rekorra berrogei handakat. Eta kaso, bueno, pixkatu beto ingo de, urrengo batian. Espero gustatu zaizuela Puzzle Rushen hau. Chess.comek dakan aukera. Men etortzen beste batian eba zuen nila gaurrin dut, unian bakarra aldain. Gustetu hain konfinamenduan asuntuakin lagaite guela beste behin iten. Ez? Bez, ja nahikua bai. Ja ez du usten. Baina, zuek, bueno, aukera kasute egunian bat jolasteko. Kontu berria kasuen aurrengo egunen, bostaz kasue, mate aukeratze zuen men rush, eta 3 edo 5 minutu start eta jolastu iteseate, vale? Bueno, espero de gustatu izana bideo challenge berri hau, ez? Vale, ez dut marka handi bati, baina, bueno, behintzat proba esan, vale? Bueno, hau pasake, ondo izan.